Jarduerak moduluarekin hasiko gara eta lehenik eta behin zeregina jarduera azalduko dugu. Ikasleen bidalketak jasotzeko eta ebaluatzeko aukera ematen diguna. Edizioa aktibatuta, gehitu jarduera edo baliabidea, sakatu eta zeregina hautatuko dugu, jarduerak fitxan. Ondoren, formulario hau beteko dugu. Hemen zereginaren izena jarriko dugu, eta, gero eremu honetan, zeregina nola garatuko den azaltzeko azalpenak sartu ahal izango ditugu. Azalpena luze samarra denez, ikastaroaren orrian deskribapen hori ez erakustea erabaki dugu. Deskribapena eremuaz gain, laugarren bat bertsioak eremu berri bat du, jardueraren argibideak izenekoa. Ikasleek horren edukia bakarrik ikus dezakete entregak editatzen eta bidaltzen dituzten orrian. Informazioa fitxategiekin ere osa daiteke, fitxategi gehigarriak eremuan adibidez, bidalketak egiteko txantiloi bat edo interesgarria izan daitekeen beste edozein fitxategi mota erantzita. Ondoren, zenbait eremu daude datak ezartzeko. Lehenengo bi eremuek ikasleei erakusten zaizkien bidalketa epeak ezartzen dituzte. Hala ere, komeni da jakitea, entrega formulario ez dela ixten, entregatze data betetzen denean, itxiera data zehazten denean baino ez da ixten. Gainera, ikasleek zergina aurkezteko erabiltzen duten orrian ez dago informaziorik itxiera data buruz. Denbora muga ere zehaztu daiteke zeregina egiteko. Hau laugarren bat bertsioak eskaintzen duen aukera berria da, aukera hori erabiltzen dugunean. Geratzen den denborak aurrera jarraitzen du, ikasleek zeregina bidaltzeko orria utzi arren. Ondoren, bidalketa motak atalean, testu eremu bat, fitxategi bidalketak, bi aukerak aldi berean edo bat ere ez gaitzen den zehaztu daiteke. Kasu honetan, bi aukerak markatuko ditugu. Online testua aukera aktibatzen dugunean, zereginan eman daitekeen gehieneko hitz kopurua ezartzeko eremu bat aktibatzen da. Fitxategiei dagokionez, igotako fitxategien gehieneko kopurua ezar daiteke, gehieneko tamaina, eta onartutako fitxategi motak. Hurrengo atala, feedback motak da. Lehenetsitako aukera, feedback, iruzkinak da. Honek esan nahi du, testu eremu bat izango dugula, iruzkin bat egiteko kalifikazioa markatzen den eremuaren ondoan. Beste aukera batzuk gehitu daitezke, hala nola, PDF gaineko horrak, entregatutako PDFei buruzko iruzkinak egiteko editore bat duena kalifikazio horrian. Feedback, fitxategiak eranzteko eremu bat duena eta lineaz kanpoko kalkulu horria, gure ordenagailuan kalifikazioak eta feedbackak markatzeko kalkulu horri bat deskargatzeko aukera ematen duena eta, ondoren, datu guztiak berriro inportatzeko aukera. Bidalketaren ezarpenak eta taldeko bidalketen ezarpenak ataletan aukera gehiago daude, baina ez ditugu guztiak aztertuko. Gauza pare bat komentatu besterik ez, behartu ikasleak bidali botoian klik egitera. Aukerak behin betiko entregaren aurretik zirriborroa entregatzeko aukera ematen duela. Eta behartu ikasleak bidalketa adierazpena onartzera, aukera, ikasleek ez dela plagiorik egin baieztatu dezaten erabil dezakegula. Azken aldaketa bat. Kalifikazioa atalean, gehieneko puntuazioa eremuan, 100 balioaren ordez, 10 jarriko dugu. Eta, pixka bat beherago, gainditzeko kalifikazioa eremuan 5 bat jarriko dugu. Gorde eta erakutsi sakatuko dugu. Zereginaren orria ikusten dugu orain, datei buruzko informazioarekin, deskribapenarekin, ikusi bidalketa guztiak, eta kalifikazioa aukerekin eta kalifikazioen laburpenarekin. Non jasotako eta kalifikatu gabeko entregei buruzko informazioa ikus dezakegun. Honekin, bideo hau amaitzen dugu. Eskerrik asko.